Uda honetan arazo ugari suertatu dira Euskal Autonomia Erkidegoko trenbideetan beroaren ondorioz. Ez dakit historiako udarik okerrena izan den, baino seguruena okerrenetakoa horri dagokionez. Trenbideak beroaren ondorioz dilatatu egin dira puntu askotan, eta kasu batzuetan gainera dilatazio hoien ondorioz tolestu egin dira. Sortu dira garroteak. Hala deitzen zaie garroteak trenbideen munduko jergan, trenbideetan sortzen diren tolesdura edo deformazio hoiei, ese moduko hoiei. Eta ese moduko hoiek arriskutsuak dira, zergatik trenen deskarrilamenduak eragin ditzaketelako. Eta horren adibide moduan azaldu daiteke pasaden udan Donostian gertatu zena, ezta? Gogoratuko duzue Anoeta eta Amarako geltokien artean garrote bat agertu zela. Agertu zen bat lehenago ekainaren 18an, eta orduan ezen ezer gertatu, abiadura gehienezkoa jaitsi zen 30 kilometro orduko abiadurara, arrisku abisua eman zen eta ezen ezer gertatu, baino handik hilabete batera beste garrote bat sortu zen puntu berdinean, eta egun hartan 33 gradu egin omen zituen, hilabete horretan justo ez ziren mantenimendu lanak egin, eta pasa zitzaien trengidariei garrote horren abisua, eta esan zitzaien bertatik pasa behar zirela gehienez 20 km/h abiadurara. Antza trengidari batek ez zuen abisu hori jaso, eta 20 km/h abiadurara pasa ordez, pasa zen 60 km/h abiadurara. Esan behar da puntu horretan gehienezko abiadura 80koa dela. Eta, ze gertatu zen, trenak deskarrilatu egin zuela, deskarrilatu zen trena, eta barruan 100 bidaiari zeuskanean erori zen. Zorionez, ezen zauriturik izan, ze trena erori zen lekura, hor badago zintarri bat hormigoizko alde batean, eta ez zuen guztiz bolkatu, bai? Uste argazkiak denok gogoratzen ditugula. Beraz, batetik egon zen arazo bat azpiegituran, garrotearen agerpena, eta bestetik egon zen giza arazo bat edo giza arazo bat esan daitekena komunikazioan, ez? Komunikazio arazo bat egon zen. Da? Hori jakin genuen EH Bilduk eskatutako informazioari esker. Informazio horretan datu nahiko garrantzitsuak ere agertzen ziren. Baina beste datu garrantzitsu batzuk ez ziren agertzen. Adibidez, puntu horretan, deskarrilamendua egon zen puntuan, oso garrantzitsua da trenbidea bikoitza dela, eta beraz, bi norakoak daudela, eta deskarrilamendua gertatu zenetik minutu batera, pasazela beste tren bat, beste norakoan, 80 km/h abiaduran. Claro, beste norakoan ez zegoen inolako arriskurik, eta beraz trena pasazen, abiadura maksimoan. Nik uste ez dudala azaldu behar zer gertatuko zen trena eskuinera erori ordez, eskerrera erori izan balitz. Eta beste gauza garrantzitsu bat, jakinda EH Bildutik eskatu dugune informazioaren ondorioz. Badaudela zenbait puntu Euskal Autonomia Erkidegoan non halako arriskuak behin eta berriro gertatzen diren, eta nolabait Jaurlaritzatik esan zaigu 18 puntu daudela non garroteak maiztasun handiarekin agertzen diren. Horiek ETS-ren trenbidetan. Eta baita ere, erabaki dela ETS-etik 18 puntu horietan, erabaki zen uztailaren 26an, jartzea abiadura maksimo bat 40 km/h. 18 puntu horiek, esan behar da, 11 daudela Bizkaian, hemen plano honetan gutxi gora bera ikus daitezke, 18 horietatik 11 daude Bizkaian, eta beste 7 Gipuzkoan, baino batez ere ikusten da pilatzen direla Bizkaian, zera Zornotzatik Bermeora doan ramalean, eta gero Gipuzkoan pilatzen dira Gipuzkoako linea orokorra deitzen den horretan, ez da, alegia Ermua eta Donosti arteko linea horretan. Hemen hitz egiten ari garen arazo nagusia segurtasuna da, baina nik uste baita ere aipatu daitekeela zenbait kasutan abiadura maksimoak jaisten direnez, azkenean zerbitzuak ere, baduela bere
bere kaltea, eta batez ere maiztasunak handiak direnean, oso estuak direnean margenak, bueno, ba, kaltetuta gertatu daitekeela baita ere zerbitzua, ezta? Akaso ez da berdina trenak ordu erdiro pasatzea edo 8 minuturo pasatzea, ba, topoan gertatzen den bezala, eta beraz, bueno, hori ere kontuan hartu behar da gai honetan guztian, ezta? Azkenean garroteen ondorioz ere, bueno, zerbitzuak ere ikus dezakela bere funtzionamendua kaltetuta. Nik uste esan behar dela, gainera, 18 puntu hauek gertatu direla orain arte izan dugun klimarekin. Orduan galdera da, eta hemendik aurrera zer nolako klima izango dugu? Hau hobera joango da edo okerrera? Eta gure ustez erantzuna, ba, nahiko argia da, ezta? Uste dut ez ditudala datu asko eman behar, baino hiru emango ditut. Lehenengoa da, aurten 2023ko urtarrilaren bata izan da historiako urtarrilaren bat beroena. Gasteizen iritsi ginen 20 gradu izatera, esate baterako. Hori da datu bat erakusten duena segurazki hemen aipatzen ari garen dilatazioen arazoa gero eta handiago izango dela. Beste datu bat, bueno, ba, udako serie historikoetan 2022ko uda izan da datuak dauzkagunetik bigarren beroena, 2003 ondoren. Horrek ere, bueno, erakusten du segurazki hemendik aurrera egongo diren udak hotzagoak egon daitezke gora berak, baino orokorrean joera beroagoak izateko izatekoa da. Eta nik uste hirugarren datua izango zen, igual denok gogoratzen dugu Cesikeko Fernando Valladaresek esandako esaldi hura, ezta? Segurazki uda hau, eta hitz egiten ari zen 2022ko udaz, uda hau izango da geldituko zaizkigun udetan freskoena. Bueno, kaso pixkate apokaliptikoa izan daiteke esaldia, baina nik uste nahiko ondo adierazten duela arazo hau gutxiagora ez dela joango, eta nik uste, bueno, hainbat alorretan, eta legebiltzar honetatik ere egiten ari gara lana, hainbat beste alor batzuetan egokitzeko gure politikak aldaketa klimatikora, bueno, ba, trenbideen kasutan, kasuan ere, berdina egin beharko genukela uste dugu EH Bildutik, eta horrexegatik ekarri dugu gaur legezbesteko proposamen hau ona. Zer eskatzen dugu legezbesteko proposamen honetan? Ba, bi gauza bereziki. Protokolo bat egin dezala Jaurlaritzak, eta bigarrena egokitzapen plan bat egin dezala arazo honen aurrean. Zertarako, bueno, ba, temperatura altuak iragartzen direnean, uste dugu hor protokolo argi bat egon behar dela, protokolo berritu bat eta arazo berri honi egokitutakoa. Zertarako, ba, ETS-eko eta Euskotreneko langile bakoitzak jakin dezala zer egin behar duen. Ez ditzala iritziak modu subjektibo batean hartu, baizik eta, bueno, hau gertatzen baldin bada, hau eta hau, eta hauei hau izatu behar diet, eta gero beste hau egin behar dut, modu objektibo batean har daitezela ekimen guztiak. Akaso esango didazue edo esango didate batzuk hori ja existitzen dela. Egia da, egongo da protokoloren bat jarduteko. Guke hemen eta gaur esaten duguna da, protokolo hori berritu egin behar da, protokolo berri bat behar da, arazo hau berria delako. Gutxienez, arazoaren tamaina berria da. Eta beraz, hemendik aurrera, nabarmen handituko dira dilatazioek sortutako arazoak, eta uste dugu horren aurrean, aurten, uda honetan gertatutakoa ez errepikatzeko, behar direla prozedurak sistematizatzea. Prozedura horietan, ba, egon behar dira barne langileak, agintean dauden postu guztiak, eta jakin behar dute bakoitzak argi eta garbi zer egin behar duten, ezta? Pues abiadurak murriztu, zerbitzuak bertan bera utzi, eta abar. Eta noski, ba, jakinarazpen eta prekauzio ohar guztiak ondo komunikatuak izan daitezela. Beraz hori, alde batetik da eskatzen duguna protokolo berri bat, eta egoera berri honetara protokolo bat egitea. Eta bestalde, esan duan bezala eskatzen duguna da egokitzapen plan bat. Zertarako, bueno, ba, gutxi gora bera guk esaten dugu datozen 5 urteotan, eta gero berrituko litzateke, aldaketa klimatikoak ETS-eren trenbideetan izango dituen dilatazio arazoei, ba, aurre egiteko.
Hor, zehaztu beharko lirateke, zer nolako hobekuntzak egin beharko liratekeen. Eta nola programatuko liratekeen denboran eta dirutan. Azpiegituretan eta zerbitzuetan. Eta guk legezbesteko proposamenean, neurri batzuk aztertu beharko liratekeela ja aurreratzen dugu. Da, lau neurri sorta aipatzen ditugu. Lehen neurrian zer aipatzen dugu? Ba, uste dugu egokitzapen plan horretan, pentsatu beharko litzatekeela ea gure trenbideetan dilatazio aparatu gehiago ezarri behar diren. Dakizuenez, biadukto bat dagoenean, normalean hasieretan eta bukaeretan dilatazio aparatuak egoten dira, biadukto horiek oso luzeak baldin badira, erdian ezin direlako jarri dilatazio juntak, eta beraz teknologi hori existitzen da, uste dugu akaso, aztertu beharko litzatekeela ea puntu gehiagotan ezarri behar diren dilatazio aparatu horiek jasotzeko beroaren ondoriozko dilatazioak eta ez sortzeko garroteak. Uste dugu, klima aldaketak eskatzen duela horiek gehiago egotea. Bigarren neurria, aztertzea ea trenbideetan dauden puntu larri batzuetan txuriz margotu beharote diren. Neurri hau, adibidez, Europan nahiko zabaldua dago, Adif bera proba batzuk egiten ari da Albaceten, dira margo berezi batzuk isolatzaileak direnak eta beraz, dilatazioen aurrean ondo funtzionatzen dutenak eta uste dugu, ETS-ek ere probatu beharko lituzkela eta horiek egokitzapen planean egon zitezkela zehaztuta. Hirugarren neurria, komunikazioa. Komunikazioa hobetzea eta nola egin behar den azaltzea ETS-eren eta Euskotrenen artean eta baita haien artean ere, bakoitzaren artean ere. Nik uste, amaran gertatutakoak nahiko argi utzi du hor arazoren bat dago. Tren berrienak gutxi gora bera 12 urte dauzkate, badaukate pantalla bat saio izeneko sistema batekin, baino sistema horrek ez du izan garapenik 12 urte hauetan. Eta arazoak ere ematen omen ditu. Beraz, badirudi ETS-ek hori badakiela, Euskotrenek ere, ari dira orain probak egiten tablet batzuen bidez komunikazioa jasotzeko, uste dugu hor inbertsioak behar direla, eta hori egokitzapen plan horretan egon zitezkela zehaztuta eta programatuta. Eta azkenik, laugarren neurria izango zen, garroteen aurrean, trenbideak berritzeko lerro bat, bai. Uste, nahiko argi daukagula denok, noizean behin berritu behar direla trenak eta trenbideak, hemen trenbidez ari gara. Hori egiten da? Bai, egiten da nahikoa? Uste dugu, akaso ez dala nahikoa egiten, batez ere aurrean daukagun erronka honi dagokionez. Uste dugu, trabiesak gehiago berritu behar direla, balastoa gehiago berritu behar da. Uste dugu balastoa dagoen zati askotan pasa behar garela hormigoizko plataforma bat ezartzera, horrek ere garroten agerpena seguruena txikituko luke. Azkenean, mantenimendua da gakoa, da uste dugu egoera berezia dela eta beraz mantenimendu estrategia berezi bat behar dela eta hori egon daiteke egokitzapen plan horretan zehaztuta eta programatuta. Eta azkenik, gure legezbesteko proposamenean, azken puntuan esaten dugun gauza bakarra da, Jaurlaritzak eman dezala hemen batzorde honetan protokolo berri horren eta egokitzapen plan horren berri. Bai, guk ere izateko informazioa. Beraz, nik uste nahiko argi dela aldaketa klimatikoa hemen ez du inork zalantzan jartzen, uste dugu horrek ere izan ditzakela ondorioak gure trenbideetan, udakoa abisu bat izan zen, zorionez, etzen ezer gertatu, nio, uste dugu abisu hori entzun behar dugula, ulertu behar dugula, eta horri aurre egin behar diogula hemendik aurrera. Eta horretarako ekarri dugu proposamen hau.